Kaixo launok eta ongi etorri txorienera. Astea ondo asteko, olako errezeta potente batekin. Gaur energiakin zatzen. Bai, deskantzatu dugu, indar berrituta gaude, eta, bola ez daukat. Baina, plater bat daiteko guen haukan itxeko errezeta hau. Olako trinkoa. Bueno, ikusten dut, pasta, ikusten dut saldatxo bat, ikusten dut aragi bat, zera aragi hori? Eta gaztai, Gaztabe bai. Ba, untxia ingo dugu. Ingo ditugu makarroiak untxi gixatuarekin. Hau da, dena batean ingo dugu. Ingo dugu untxia saltzan, normal, beti nik etxean iten dudan moduan, eta gero horri gehituko dizkio makarroi batzuk. Batzuk guarnizio moduan aldamenean jartzen dietena pasta salteatuta, guk ez dena batean zerbitzatuko du, eta gero parmesano gazta pixka bat gainetik bota, eta listo. Ze ondo, baina aldamenean edo pastia da gero untxisa gainetik? Dana. Dana naztuta. Saltza ingo dugu hemen, guk ingo dugu untxia saltzan, eta inda dagoenean makarroiak egosiko ditugu, eta hemen iragaziko ditugu, bertara botako ditugu, eta hor, 3-4 buelta eman, utziko dugu makarroiek zurgatzea hemen untxi horren saltza eta bere bitartetatik eta sartzea, eta ero, janingo. Baina, bueno, esango izut, nola ingo dugu. Lehengo untxia moztu eta gorritu ingo dugu. Aterako dugu eta hor botako du tipula, senario eta baratxuria txikituta. Hauek erregozi denean, tomatea txikituta bota, gero bizkaitar saltza pixka bat, eta untxia barrura sartuko du berriro. Ardo zuriarekin busti, utzi lurruntzen, eta ero saldarekin estali ingo dugu. 40 minutuz dena egosten utzi, eta gero esandakoa makarroiak egosiko ditugu, eta bertara sartuko ditugu. Zerbitzatu gazta pixkatekin, eta listo. Oso ondo, itxura ona. Bai, ez dauka, holan misterio handirik ez dauka, baina guarnizio ezberdin majateko moduan. Bai, egisa da, arroza jarte dagoela normalian jendea guarnizio bere, lagungarri bezala ez, arroz txuri egositza, baina abitu pastak ere. Kalderetak eta horre patri badude, ez? Kalderetak ere egin dituzte errezeta horiek diena arraina eta arroza dana batera, ero arroz saldatzua eta hori. Bueno, errezeta horiek saldatzua direnak horrela, makarroiak egitea badao. Badao, aukeria. Orduan, eta haina puntu hartzeko erresa da, askotan arrozarekin geratu alzaizu lehorra, ezegia, bueno. Kontua da, lanean azteko lehenengo ingo gana utziko ditut kipula, asenario eta baratxuria txiki moztuta. Gero ez dut nahi saltza birrindu. Nahi dut, zatitxuak hor makarroien barrutik eta sartzea barazkienak. Orduan hauek txikituko ditugu, eta gero hemen ingo hasiko gana gorritzen txikituta gure untxia, eta gero barazkia sartuko ditugu, eta bueno, ikusiko zuen prozedura guztia. Eta denbora ematen badit, Piki Manol, sartu hemen. Gure txian beti, untxi erosten dugunean, barren guztiekin erosten dugu, eta hemen daude. Giltzurrunak, gibela, bihotza, birikak ere bai, hau dira birikak. Eta hori gona txikitu, eta zerekin, hemen ekarri dut, kipula eta piper berdea, ondo erregosita. Hori bihotza. Zerako bihotz txikitzu? Ja, baina zenbat topa ematen ditu minutuko pila bat. Bai ez? Oso harina dio. Eta patxar pixka bat. Denbora ematen badio, gero nik etxean nola egiten dut. Hau erregozik, gero hau txikituta bota, patxarra pixka bat, 3-4 buelta, eta gure etxean hau da gutizio bat. Ze ondo. Batzundako ez, maskota, beste batzundako janari, nekazari askontzako izurrite bat, eta txorienen hemen daukau, dekorazio gisa, hemen ekarri dugu gure untxia, eta berez, da aragi oso osasuntxu bat, ez? Hemen txorienen aukizinuten Kandido. Bai, euskal untzia badao, eta saltzen dute euskal untzia, eta bera Kandido, goratzen nahi zabizan zalat, 7 urte, txorieneko lehenengo ataletakoetan, lehenengo urteetakoan. Nik EITB nahieran ikusi nauen hau Kandidon programia, da inzinuten 3 errezeta. Bai. Hola, ez dakit gogoratzen zaran, edo ez. Eskabetxean bat izan zen, untxia eskabetxean, gero usto fideua bat ingen duela, eta bestia izango zen... Zan errea? Ba, erreta, alioliakin. Alioli belar, alioli berde batekin. Hori nintzen, 3. Eskabetxetua gogoratzen izen, eta bestea baita. Bai, danakin ezin zara, akordau. Hauzen bat errezeta pasadia hor dundi. Bai, pila bat. 3 errezeta inzien zuten, da, gaur? Gaur beste bat, ezberdina. Egia nik untxia, esan duzuna ez, jendeak maskota moden, nik maskotana, da gauza bat entzun duela, azkenengo, 15-20 urtetan, gure etxean untxia beti izan ditugu, baserrian, eta untxia beti izan da, jateko. Etxeko untxiak hasten genituen, jateko, gero, hasi nintzen entzuten jenteak etxean untxia zeukala. Bai, nik esan lagun batek eta badauka, baina
Bueno, nik dakitenez, untxixak omendie zikinak etxien aukitzeko, ez? Ez dakit. Bai, ero hor, euren etxia edo, bueno, euren... Bai? Eurek daukien hori txokotxo hori garbitzu bizula egunien lau aldiz, eta... Nik etxien eukiteko ez da, nik badaki zer dan txabolan eukitia. Eta nik badaki zenbat, zenbat kakata egin da bizan untxixak eta... Egunero pila, eta garbitzu behar dala hori dana. Orduan, nik... etxian zen ez, bakit katua jartzen badizun nun imarduen egiten duela, baina nik untxixak ez dakit apura rebeldia da, ez tala holan. Zuek idatzi guri txorien abildua eitib.eusera, untxirik badukotzuen etxien edo garbixak dien, gomendatzen dozku zuen holan maskota bezala, baina, bueno, egisa da suabiak eta badiela, lan ez? Ja, baina, ez da hobeto lan kojin bat erostea holako hile antzekoarekin, eta hori, kojin azpian egongo da geldi, untxia ez dakit geldi egoten dan. Noixia mainlo dagoenien edo. Bai, ni... Hora aprobetxau bikoso. Bueno, ez dakit. Ba, bueno, die ugalkortasunan nik uste dut simbolo haundixena, ez? Eta bakitzu, bueno, Europan eta apila bat dauz, baina Australian etzien heldu, Europarrak heldu zien arte. Eta eraman zituzten 30 untxi bakarrik, eta hortik gutxira, 70. hamarkadan, zien 10 milioi untxi. Ni zenbakiak dira, benetan ikusgarria, baina ni baku zer etorri zaidan edatu horiek irakurtzen goro ora. Zer? Ez zirela kontutan neuki, bueno, nahiko nuke jakin Australiara, Europarra juntzienean, Australian zenbat pertsona zeuden. Zenbat pertsona egon ziren orduan, bertako indigenak zenbat bilaka batzuk egongo ziren, baina ordundik nola ugaldu diren baita pertsonak Australian, eta zenbat milioika pertsona daudenan ere, beti zenbakiak ekartzen ditu animaliekin da ez dakit zer. Baina gizakiak ere, ez dakit, ni holan, reflexio txiki moduan, hori etorren zait. Esaten da, untxixek Australiako ekosisteman, kalte haundixea inzabiela, baina, betxu, galdera indosuna ona da. Gizakiak ere... Ai, untxiek zelako kalte inzaben ekosisteman da guk. Eta hori da, eta behitu Amazonan, da behitu, zenbat menditan da zenbat okitan zeiten duen. Lehen Everesten inorretzan egongo. Eta gaur egun, baitxo ze triskantzak egiten dituen, gizakia juten die, 60.000 euro ordaintzen dituzte, ara tontorrera egotzeko. Zaten dozu, 60.000 euro? Tontor batera, horrelako batera egotzea? Benetan? Bueno, hortik. Ez da izan, Everesta 8.000 bati, eta 10.000 eurotik gora. Ostras, benetan? Segur, bena, gero... Bueno, biosulako jendia eta kontratatzea... Xerpak hartu behar dituzu, baina igotzeko bakarrik, zu bakarrik igotzeko, baimena ematia zuriara juteko, dira, uste dut, 20.000 euro. 8.000, ez da izan badan, aztakeri bat. Asko zuen merkeagoa aukitzea hortu eda, untxiz beteta. Bueno, postakit, baina ero eta hartu, eta hemen herniora, o adarra da hartu, eta 8.000 bat itxan nahi baduzu, udalaitzera igo 8 aldiz, da, hori da. Baina egia da, zemata entzuten diolako konpraketak, ez dakit zer, eta nola ugaltzen diren, da bai, eta gizakiak, zeman milioik... Bueno, gaur egun ez dira inbeste ugaltzen, gaur egun igual untxixe degatik bai, ez dakit ikasebiko dan edo ez, baina gaur egun ez da inbesterako. Bueno, untxiak. Hemen egia da, zuk esan duzuna, hori, hemen nekazariei eta arazoiek zer egon dian, jentea egon zan, sasoi bat modan zegoela etxean untxiak eukitea, umeek eskatzen zuten, gurasuek erosi, eta gero, jentea, gero, zikina da, ez da izer, aspertu, eta gero, untxi hori gero, aske utziko dugu naturan, aske utzi, eta gero, baina ugaldu iten dira zuk esan duzuna, eta azkenean, untxiak, bere bizi egiten du, eta jan behar du, eta orduan, hor gertatzen da, betiko, kaleko norbaitek, kalean usten duelako mendian olako untxi bat, gero basarretara, inon terrenotara sartzen da, baratzetan sartzen dira, eta orduan, kontua da, olako zerbait, maskota bat etxean izan baino lehenago, bezez, ondo pentsatu, eta kontutan izan gero, betiko dala hori, eta zaindu imar dugula, eta ez moda kontu bat, gero aspertzen gainean askatu edo zein tokitan, ze hori dordokakin da gertatzen dira. Eta bestela, erosi alako bat, ez? Jostailu bat baldin nahi gozu, bitxo, erosi olako txakur bat, olako ekatu bat, edo untxi bat, gustoko daukotzuna, eta horrekin nahiko ze hori. Ez die jostailu da eskenean zainu egin bidea, biedan bezala. Hori da. Orduan, Euskal Untxiak, Euskal Herrixan badau, ez? 2016tik badau izendapen bat, Euskal Untxiana da Nafarroan badauz, 20 astegi baino geixau, untxia azten da benak. Orduan, bai, eta untxe, ez dakit, nik uste dut modan dauela untxian aragia, gomendatzen dabe umientzako
adineko pertsonadako kirola dixendako, ze oso osasuntsua da, ez? Azkenean koipe oso gutxi dauka, proteina asko, eta ez dakit, asko jaten da. Nik egisa da, ez dakit ointxe modan dauen edo ez, baina nire etxean betidan ikan da. Osa, ni txikixan nintzenetik betidan ikan da, gisatua. Bai, guri, hori, saltzan, beti gisatu. Gaur moduan, errezeta hau, guk etxean egiten izan dugun berdina da betikoa. Ardo txuriakin, bizkaitar saltza ero, tomate saltza, ni bizkaitar saltza daukadalako hemen, baina beti horrela jan izan da, eta gixatu, labean eskeneukan hain beste ohitura gure etxean. Labean, bueno, nik igual txarto kosina dutelako, baina bai, lehorra atara jat. Ez dakit igual puntua arrapa bihotza, hori bai dano mesada izango da. Eta ointxe, nire harakinak adibidez saltzen dago, lako bandejatxo batzuk, oiasko paparrakin, ez untxixan paparrakin, eta holan, esur barik. Eta hori izaten dago, hori plantxan inbiozu, baina plantxan ez dut puntua arrapatzen. Baina, nahiz eta puntua buelta lehorra da. Osa, koipe gutxi dauka. Untxiak, basuk esan duzun, ez? Oso untxi, oso haragi txuria eta garbia da, baina era berean horrezen esan nahi du, jateko garaian lehorragoa dela. Orduan, bueno, Bai, nik nahi xau dut, betikoa hori, gisatua saltxan eta holaxe. Bueno, barazkiak, listo, eta hau, bueno, erosten baduzua hola ni bezala erdi bat, oiasko, hemen untxi erdi batekin, oiasko gorata oiasko bera, turrita. Ez que antzerakoa da, antzerakoa gurot esan, zukartzen bozuelako satitxo bat, esur barik da, holan laukitxo bat mosten bozu da, oiaskoena be, koloriakin eta antzematen die, orduan. Bai, zuriskabiak. Hori da. Bueno, ingo guna, ez oso pusketa ondita moztuko du. Hemen aurreko izterra hartuko diot. Golpe bat, beste bat, berotzen jarriko dut lapiko hau. Bai. Eta azkenean nahi duguna, gorritu bat emango dugu, gero platertxo bat atatzen badiazu. Bai, atarako ditut. Eta ingo ditu gorritu eta gero atera, eta gero hor, barazkia jarriko ditu erregosten. Eta prozedura, haragi gixatu bat egin behar bagenu bezala, Honekin ondo, ez da? Bai, lapiko horren gainean. Hemen txe. Epela. Hor txeakotzu. Hemen egongo da, igual, urrunetan egin gero. Ez hor, atarengo du dakarrek hasieran. Tak. Bueno, amaz, aipatu dozu, untxixak eta maskota moruan daukola jendiak, ez? Bai. Eta hemen txe dago, olako joku bat edo, test bat edo, esaten da, zure izakeran arabera, aukeratu bidozula, zure maskotia. Bai. Bueno, hori txakurrekin esaten da, segun ze nolakoa zaren zuk, arrelako... Gero txakurre mota desberdinak dauz, da nik ezagutzen ditut, jende asko, igual, ez dakit, igual amama sar batek. Bai. Eta badauka olako txakur batek, bila dauela kristoneko, ariketa fizikoa itxia, da mendira juetia, da handa olako gauzak. Orduan, bai, zure bizitzan arabera, igual txakur bat edo bestieko peni jatzu. Bai, nire amak 150 neurtzen dau. Eta geneukan, eta kai zeukan mastin bat, gure baserrian atea da, erdia diena hori nik izan dina. Baukau argazkean, erama horrela, eta txakurra hemen igota, eta ia burua datatzen zion. Esageratua. Dori eta kai. Bai. Bueno, hau ja olioa, bero, eta ben gorritingo ditu. Bai, eskenean hori baserrirako aproposa, ez? Zaintzeko, eta ginen bat hori, daukate mastinak eta San Bernardok eta lakoak, oie badira niko, terrenoa beraien jabetza zaintze gustatzen zaie, hau gori nahi genuen, pixkat etxean. Nik hori, larrabetzun bizidan nire izeba, Janirek, dauka, bere gurasue dauki baserrixan olako mastin bat, eta etxekuen dako da, munduan dauen txakurrik onena. Baina kanpokuakin, buah! Osea, ez dakizu nola jartzen dan. Orduan, hori aproposa da, baserrirako. Gure eki eta lur, mastina olakoa zan, saldi moduan, eta zuk esan, ze pazientzia daukat txakurro horrek, jartzen ziren bere gainean, arreta izu, baina etxekuak ziren. Baina kanpokoakin, zuk esan duna, respetoa, Bai, gainera, horrek, bilurra ematen da. Mastina hundi bateko lan, etorten bajatzu. Guria, hiltzan ja, baina ia zan, 3 eta markillo, ni baino amarkillo gehiago pisatu zituen. Ostras. Gure erentzi guztia jantzuen pentsutan, adek. Ez da gauza txarra, Ja, neon koko txakurra, ostra. Azken etorri familia eta dena funditu behar du berak. Bueno. Ama. Ingotzutolan jokua. Zu konsideratzen zara intelektuala, independientea.
eta zure espazio pertsonala errespetatzea gustatzen gatzu? Ez? Gehien ma badaki daloko katu eskaini behar diazulako, eta katurik ez nahi. Ez gatu gustatzen, katuik? Ni katuik, Enez katu salea. Ez. Ni katu salea, banaz, pentsatagat animali batzuk oso politxak, eta nik etxean, izen dut, txikixan nintzenian familixak basaukan katua, basaukogun katua, baina gehiago unaz txakurrena. Bakit ez tala bata edo bestia, bixena izan zeike, baina... Bai, ez dakit. Egisa da, independientiak badiela. Katua die, egiten du, beran, claro, nik azkenean maskota moduan pentsatuta, gero baserrian dago beti izan ditu, eta ondo daude, eta... Baina, katarrak egiten dizute kasu nahi dutenean, gero juten dira hortik ez da izema denbora altan daudenean emiak, agertzen dirandik aste pare batera argal eta... Hori baserri xan badaukotzu, baina etxian eskatzu, ez dutzu ez eitzen. Baina niri etxian ez dit ematen ez zen, maskota nahi badu da, berakin kalera ibiltzeko mendira joateko eta katu batekin hori izin duten. Katuak ematen dutzuna azkenean badetxien da kompainia, da hori ez dakit. Badauzkatuak kariño zuedienak, Bai, ez dutela esaten ez. Baina nik etxian eukiteko hori ero, guri xemeken ez, arrain bat nahi dugu. Bai. Arrain bat, mesedez. Arraina, gora arraina bera zelan doia untxixan errezetia. Hemen gorritu ditugu gure untxipusketak, eta oin bota dut hemen. Tipula, azenarioa eta berakatza. Honek askatuko dugu hemen azpian zeuden zuku guztiak. Eta ben jungo naiz, boixe, hemen dauzkat 3 tomate, latakuak, eta hauek txikituko ditut, eta hemen botako ditut baita. Eta ere izango da, boixe, hauek erregozita daudenean, bertara bota gure untxia, bertara bota pizkaita saltza, ardoa, pixkanaka. Gutxinaka, puntu bare. Txakurra gomendatzen da, betirako adiskide bat nahi badozu, ariketa fizikoa gustatzen jatzu, azkenian, hori ez, fideltasuna emoten dutzun maskota bat, gure badozu. Da hori bada, txakurra. Hemendik, txoriene abildu EITB, orain ezin erosi, ni brako de Weimar nahi dut, honek grisa dien olakoa nahi dut. Norbaiten badauka baten bate, ezin duela zaindu, Kueten basare, duna aztegi batekoa da bulterrieroa da, azkenean bere jabiak etzauen gura eta 2 urtekin utzi zauen eta gure etxera etorri izan da. Begiratut eta ez diketa aurkitu alakori. Ez, honez begiratzen. Hor da gauzia. Gero untxixa, gomendatzen daue, gustatzen jatzu, lastanak... Lastanak, bale. Lastanak emotia, eta oso garbixa izaten basare bebai, lehen komentau duguna gatxik, azkenean untxixak dielako apur bat, ez untxixak zikinak diela baizik eta, bere... Hori da, bere bizia, holan da, untxiba da. Untxiba da, hori da. Da kaleko edo zelaiko untxiba eta etxien sartzen bozu, karo. Ez que ezin du, daukagu hori, izan behar direla gu bezala, hori da. Gu bezalakoak izan behar direla, sentsazio hori daukagu. Eta gero ja, azkenengo maskota izango zen, arraina. Hori komentatzen dago, izaten bazara pertsona bat toki txiki baten bizidana, eta maskotai arreta asko ez datzazula holan emon bier. Maskota normalean berez zer da, animali bat konpainia egiten dizuna, ez? Ni pentsa arrainak askok jendeak eta aukitzen dago dekorazio moduan, horako honek akuariumetan... Akuarium txiki horiek, ez? Bai, horrek, azkenean hori dekorazio moduan, ez? Altze dituzte holan arrai desberdinak, koloretakuak eta hori, nik uste dut, konpainia baino gehiago dekorazio da. Nik enegizena da, kontu zibili bar dela, zenbat jana ematen diozuen arrainei, ezin dela hartu potoa bota nahi duzuen, ez bestela jan iten dute, dero, tripas gora. Bai? Neurrian gutxi eman barzaie, egunean, ez da, ipein ze, bikotearen osaba dauzke, baserrian, dauka potzu handi batan, ikurri batan, kanpuan, eta handauzka, olako, ez da, 8 arrainero, baina, tokia hundia, oso hundia daukate. Eta noizean behin jana ematen die, eta gure txikia juten dienean, hartzen dute potoa, eta kontu zibili barra da, neurrian eman behar da. Ez dakit neurri izan edo ez, behitu, Salobreñako nire herriko itxasontzixak eta dabizen lekuan, egoten die olako arraintzar batzuk, eta horre jendie joeten da, eta botatzatzi hola, ogi pusketak eta igual, bagetak eta osuak hola, eta gauzia, jendie joeten da, arrainak jaten ikusteko, eta horrek arrainak,
Ez horre jaten daue, ez, ez. Osea, horre die... Vale. Horre die, itxaso artien da ibiltzen, osea, itxasontzixen artien da ibiltzen dienak. Bai, horiek krokoiak, ero. Horrek, lixunak. Ba, ez dakit hemen, baina uste Frantzian jaten direla. Hemen ez dago guko itxuraik, oie jate, baina uste Frantzian badaola errezetan bat horrekin. Beitxo. Bueno, kipula eta ja gorritzen geneukan hemen, tomatea bertara bota, beste, 2-3 buelta emango dizkio. Zuko, edo zuelan ez dakit maskota bitxiren bat edo etxien? Ez, txakurrak izan ditu, txikitan goratzen naiz amak hor balkoian edo olako kanarioen batero izana, uste baina oso akordo handirik ez daukat, eta txakurrak, baserrian katuak pila bat, beti, baina gure familian, osabak eta honek iztariak eta izan direnez beti, horre izatxakurrak eta bai, eta katuak beti han egon dielako. Nik aukiot txakurra, katua, txorixak, honek agapurni batzuk. Auki dugu arrainak, bebai, dordokak, hamsterrak, nire amako itxaua, da itxako itxaua hori biltzen ziren zain da. Hamsterra ez ikastolan izan zen, hamster bat ikastolan izan genuen gelan. Gelan, danon artian zaintzen zitzen. Bai, eta danon artian zaintzen genuen, da gixajo bulimi genuen. Betxo, nik beti gura izan dut lorotxo bat. Bai, ze ikusi nauen, bakitzu zindan Carmelo loroa. Ez dakitzu zindan. Gero erakotzikotzu bidixo bat, zesan, aldetikeko loro bat. Eta horan, bera joeten zan pozaz, kalera. Hore, San Mames hauen gune horretara. Eta azten zan, Jalidon. Da holan, holako gauzak eta kantatu zan benetan, interneten dago, oso bideo virala izen zan. Eta, bueno, nire haitxak, kristoneko bronka bota zuztan behin, ja, izango nintzen jaukiko nagoen 15 edo 16 urte, ze dirua banaukan. Osa, dirua paga eta holan. Eta joan nintzen nire neba txikixakin, andonikin, horako erdiaroko ferixa batera. Bai. Eta erosin hauen honek oiotxuak etorten dira koloretakuak. Bai, zertan. Bat larroxa eta bat berria. Eta orduan, heldu nintzen etxera. Eta etxera oioakin. Bi oiokin. Eta nire haitxak, lehenengo bat azuztan bronka, ez oioak erostiagatxik. Ze hori, lagun batek baserrixa dauka da, oioak eroen zeike. Koloretakuak izatiagatxik, ez? Ze txikitan igual, ikuste dituzu oso politx, baina gero pila bat sufritzen dago, oza, horre die txikitxotan jaixo, eta sartze dituzte olako, pototara. Margua daukien pototara da... Bai? Bai. Oza, gero bihartu zuztan bidixua ikustera, eta horrezkero gero kristoneko penia gainera sartu jaten da bai, hori izen zan, ikasketa bat aukin hauena maskoten inguruan. Penak alde batera utzi eta arrezetara bueltatuko gara, hemen, erregosi zaigunean tomatea da, pixka bizkaitar saltza bota diot. Ez badaukazu bizkaitar saltza, tomate saltza bat bota, ero nahi duzu, nik baneukanez hori bota diot. Untxia barrura sartu, 3 buelta, eta orain, igoko dio pixka temperatura, eta ardo txuria. Nik untxiari beti, ardo txuria botaten dio. Inoiz botanion garagardoa eta emaitza ez zitzaidan gehiagi gustatu. Bai, ardoare gorriakin ez dut inoiz. Ardo gorriakin itxen da nire txian, mamaterek itxen dau ardo gorrixakin. Nik zurixakin itxen dut. Hemen, honek, oin, irekin aldi bat emango dio, eta hemen daukat ura prest azkenean gero egosteko. Honek behar ditu, behin, estaltzen dugunean, berreltzik ez dugu, 40 bat minutu ero erregosten poliki, eta, ordu erdi ero daramanean, pasta honek italiarra danez, 12 minutu behar ditu, egosten, ez dut erabat, berez 14 jartzen du poltza, baina 12an jarriko du, zekero kontua da, nahi duan saltza honetan bukatzea, ez? Bera egostea. Orduan, oin, hiperbeltza bota ona, lurrundu zaigu ardoa, eta saldarekin, salda, ero urarekin. Untxia, estalingo du. Eta hemen, tapa jarriko diogu, eta esan dakoa. Ordu erdi ploplo daramanean, pasta hemen egostera. Eta ero, pasta egosita daudenean, dena batu, eta... Kusiko zuen nola bukatzen du. Gure untxia, dagoeneko, txak. Eta berarekin batera, hau da, koordinazioa. Jo, baiet. Pasta egosita.
Hemen beste lapiko batean, jarri duana da, momentu baten, kipula erregozitalen neukana, eiteko bere barrubeteak. Vale. Untxiaren barrenak, edo azkenean hemen daude, gibelak, giltzurrunak, Bihotza. birikak eta anak. Hauek, Horrek bertara gustatanako bota, maskoteietan nik hau txakurra izaten dute ona dela. bai, oso ona da oso goxua eurentzako bai. Lehen, bueno, beti itxen dugu gizakixen elikadura, normala da bezala sukadaritza programa baten, baina askotan bai indegu berba, animalixen elikaduran, bueno, inguruan. Orduan, estan ezberdina be, umien elikadura, gizakixetan, umien elikadura, pertsona helduen elikadura, eta bueno, bate izaten bada kirolarixa bestiak, aukitzen badu bizitza, purtsu bat lasaia da. Animalixekin berdina pasatzen da. Elikadura ez da berdina izan behar, ez? Azkenean, txikitsuak dienian, txakurrak, adibidez, bie daue, bakarrik aman esnia lau astetan. Gero lau astetik gora, hor azten die, bueno, janari esia eta hartzen, holan testura esia daukien gauzak, eta gero ja, pasatzen die beste testura batera, baina zuk lehen esan duzun bezala, zuk basakatzen nolako isa 2 metroko mastin bat, eta ero zenbat, eta txakurrori nun eta dagoen. beste bateko lako txikitsua, hori da, eta animali horrek, nahi dut esan, etxe batean geldi baldima dago, ero baserri batean solte badago, ero mendian askori gile behar duzu, orduan, nik egun baten ikusin dituen, honi, bota diote hemen patxarra, oine, zu pixat, isa bekain barik geratzen az. Eta ez da berdina, pixu batean bizi den txakur bat, egunean 3 aldiz, paseo bat atatzen duzula, pixatakak eiteko, ero txakurrorekin, ero baserrian bizi dana, ero eizerako, ero mendian, egunero korrik egiten eramaten mauzu, ero menditik ibiltzera eramaten mauzu, ez? Horren arabera elikadura asko aldatzen da. Eta gero kontu zibiri, eta txakurra mokofina ataratzen bajatzu. Hori be badau? Hori be, omen dauneriak dana jaten dau, eta nire etxian beti auki dugun txakurra danetatik jaten dau, baina badau jendeak esaten da, txakurrak ez dauela edozein pentsu jaten da, pentsu bat jarri, eta hori ez, nik ez dut, hori jartzen botzazu, eta 2 egunetara ez botzazu besterik jaten, jango dau, azkenien ez? Nik hori petzatzen da pura tontakerixa dela, baina, bueno. Horrek funtzionatu izan du, hori guri txikitan iten ziguten. Ez duzula nahi leka jan? Dilistak bazkaltzeko, faltzeko. Faltzeko leka jango. Neri hori bai itxen sustien, bai. Ez duzula nahi gero ez da izer? Lasai! Gozia deko zuen, entorriko zara. Hori nizetan nire lagun batek, nire lagunan lauran honek katuek. Ez tabela jaten da, igual markan arabera ez tabela jaten, da hau jaten batzatze egaluzia eta horako indioiar, paparra egositxa da olako gauzak, eta markan arabera ez tabela jaten. Baizera. Katuek benetan esaten dut, da ni petzataka gauza bat, benetan, bueno. Ogi mamitan hasitako maskotak dauzkagu etxean. Horrek ez da gozia pasa. Horrek ez da gozia pasa, seguro ez. Nik, ogia, hori da, txakurrak segun zelan ohituta da, batzuta ogia ez du jango, baina txakurrorek gozea baduke amaiozu ogia, eta ikusiko zu noa jango du. Jango dau. Oie, honek 6 txura goxua daukan, Beito, eiga daia bukatu ditugu. Hau, pixka flanbeatu du, eta hemen, egin daukingo denuke, bere, untxiaren barrenak, eta hemen bestaldetik, oinonek, olako, irekin aldi bat hartu behar du, eta gehien bat hori pastak zurgatzeko pixkat, arrozak egiten duena, ez? Saltzaren saporiak eta hartzeko, eta hemen dago plater bakar bat. Plater hau, ez dakit, esan behar nuen ostiraleko postren batekin, baina igual gehi izango dela uste. Bai, geixei. Bai, frutarekin, hau frutakin. Bai, horan mandarina pare batekin sasoikuak daukogula, edo limoizati batekin be bai. Edo zer balio dugu. Bale, orduan, plater, takin, sako batean? Hementxe. Hartu. Eta bestia, nahi duzu plater txoren bat olan... Nietzako bera. Bai, zera. Hori probiko da. Bale, jarriko izut hori. Bale, oso ondo. Eza da. Bai, noski. Eta behitu, lehen, ez da, direkiten ikusi duzuenean, saltza pixkat fina bat. Burbia zin, lehenago lehertzen ziren. Oin, pixkat ikustena saltza loditu inzaiguna, eta hori izan da, hemen, bere urarekin pixka, bota diogu, makarroia bota izkiogu, eta induena saltza pixkat loditu egin digu. Orduan. Hau, txak, jarriko dugu. Ona, irakurri naren erreztea pentsatzen izango zela olako untxi boloñesa bat, edo lan untxi pasta, baina behitxu.
Bai, erosua itxeko, azkenean, eta bai, sobra hori bajatzo, itxen basu oi asko gixatu bat, untxi gixatu bat, eta hurrengo egunean, igual, saltzia apur bat, hori, urakin lusatu, eta bitxu, pastak izabitzatu. Errezeta mundiala. Hemen daukazue gure makarroiak untxi gixatuarekin eta plater txiki bat atatzen badi Patriziak. Noski bai, Honen errezetarik ez dizue jarri, baina honek ez dauka errezeta beharrik. Ikusi zuen zer dauka, kipula bat. Ondo erregosita baratxuria tal batzuk, eta gero, untxiaren barren guztiak. Giltzurrunak, birikak, bihotza eta gibela. Txak, orduan. Ingo duna toki pixka bat hemen. Hau, hemen alde batera. Hau, beste alde batera. Eta lanabesak ekartzen badituzu. Lehenengo hau probuko, edo, ze? No jo suntukidik. Hau, lehenengo. Abesedan hau. Hau, gure izebak lehen untxiak eta egiten genduna. Hori birikia. Gure txean, izebak hiltzen zituen nien untziak, 3-4 batera eroiltzen zituen, eta nire zara. Ja, horre barrenak niri gorde mesez. Barrenak gaina jende eskago guztetan, Ba, holan, kipula esentekin jarrita, gozatu iten da pila bat. Pasada bat. Eta ez da fuertia. No, entxe, untxixa janbiko daga. Janditxugu bere barrenak, janbiko bai ara gisa, ez? Nik igual, labantxo bat atartzen otolan, untxizati bat hartzeko. Baina bitu pasta holan bakarrik, gero hartu saltitxoa, zelan saltza hartu duen momentu edan, hemen. Bai, antzematen da. Zematukin dugu, 3 minutu? Ez dugu gehiago. Oso goxua. Zerekin atoko, no? Gero zerekin atoko? Nik gero, etorriko naz. Ero orain, nau. Ontxe, minutu baten. Dubarri, errezta batekin. Bakitu zen? Du zer? Dubarri. Zera dubarri? Azalore krema. Bueno, zigor, dubarri esan dut, baina gero bronkia bota doztiz pronunziazinua omen da asko ze fina ba. Bota. Dubarri, edo zela izango zen? Madame Dubarri. Madame Dubarri. Madame Dubarri izan zen Luis XV azkenengo maitalia. Bai. Eta, berak sortu omen zauen errezeta hau. Bai? Bai, ze azaloria jatia, oso gauza osasuntxutzat hartzen zen, eta orduan, Versailleseko jardinen eta zauzen azalore pila bat. Eta orduan errezeta hau, itxen omen zabien, hori, Versailleseko palazioen. Ze gauzak. Gaur, errezeta, bitxu, dotoria. Bai, historikoa bintza, bai? Historikoa bintza. Eta bere historia daukala gainera. Hori da, orduan kontokotzu zelan ingoten. Lehenengo azaloria egosi ingot. Gero bitxartian porrua da tipula moztuta gurinakin erregozikot. Gero hartu irina gehitxu, patatak lauki txikitape bai, salda eta ospina. 10 minutuzko zinaukot zu bizian eta otzian irabiatukot esnegaia eta arrautzan gorringua. Irabiatukot azalore egosixa, saldia eta nahazketa hori. Eta atarako da gure krematxua. Gero jarriko zade bai, gero ekarri gotolan ogi apurtxo bat, eta atzo ekitalde batera joan nintzen, Palmako gastronomiako ekitaldi batera. Eta lapurtu nauen, gazta hau. Zena? Da aguntz gazta, ketua. Eta, jarriko bolan txigorki batzukin. Bai, beraz... Obetik zola, Madame Dubarrin hori da. Bai, Patrik esan duena, Madame Dubarri, jatorri xumekoa zan emakumea, baina pixkanaka ikotzen juzan, da, erregearen maitaldea zan ez, azkenean Versaillesen hor sartzea lortu zuen, eta baita familia banatu ere, ze uste dut beralde bakarrik erregea zeukala. Palazioan bizi zan, eskondu zan alako konde batekin, eta horregatxi bizi zan Versailles barruan, ze Luis XV bi ezitxun. Bere maitaliak, danak batera. Aldamenian, bai. Etzan tuntuna. Ze necesidad olako buruko minak eukiteko. Bai, ez da. Ez? Ez dakit, ez? Nik uste dut, danakan batera, hoitxu. Auskalo, baina, lehengo kontuak, eta kontua da, iraunduen errezeta bat baldin bada,
bueno, ba, horrek esan nahi du, zerbait badaukala, txarra ez da hongo. Normalean ez, olako gauzak asmatzen direnean, Hori da. Irauten badute normaliz, izaten da normalean, gozoa daudelako, eta ez dakit, oso merkea direlako, baina ez, gozoa daudelako. Bai, bueno, nik ordaindu nauen, konfinamentu garaian, ordaindu nauen azalore bat, ez dakit segaitik, 5 eurotan. Bat, Bakarra, eta etzan handixa, Osa, esan normala. Eta ordaindu nauen 5 euro. Bilduta jungo zen, komuneko papelean bilduta jungo zen, pandemia garaian, claro, orduan, horregatik presioa igozitzaion. Pentsau. Bueno, hemen, aldoguin krema honen, erregosi tipula eta porrua, oliba-olioan. Baina, berezitasuna krema honena, da, gurina, gero behai esnegaina, da ematotza oso zapore gozua. Beraz, hemen utziko, erregostan. Bueno, olakoa padrizen bat, eta besta, parkatu zigot, ez da oso finin bier, bueno, gero birrindu inbidago, así que lasai, ibili horregatik. Bai, pandemia garaian, danetatik ikusi esan egia esan. Bueno, egia esan gutxo horienen jarraitu genuen hemen egunero etortzen zuen etxeetara, eta, bueno, tokatu zitzaizkiun erosketak eta itera joatea, eta ikusi genituen, bueno, ze aldaketak egon ziren, nola gauza desagertu iten ziren, batean irinek ez zegoen, ez bakarrik, garagardoak ez zegoen, komuneko paperik ez zegoen. Garagardoak eta komuneko papera desagertu zen lehenengo gauza. Bai. Nik jenteak usi nuen poteatzen baita, supermerkatu batean baita, garagardoak hartzen pasioan, da ero kajati pasatu eta garagardo lata utzakan ordaintzen. Ez dut spoilerrik egin biere, baina lehenko gunean, gabizen serie bat ikusten, telebistan The Last of Us hori. Bueno, ontxe da, modan dauen serie bat. Eta bueno, agertu zien, 20 urte ostien, zauzen pertsona batzuk, eta zaukien etxien, 20 urte etxetik irten barik zauzen. 20 urte etxien, bai. Eta zaukien komuneko papera, etxien. Eta, bueno, komuneko papera hori agertzen zen, dekorazio moruan da, nik, fijau bez, nik holanda. Daren mutiek esan sustan, ikusi ezu, dauki komuneko papera, danik. Bueno, mutil, hortan fijau zare. Eta erosketak, eta nola, 20 urte nola biziraun zuten. Bueno, histori xanuzia da, baina, bueno, hori. Hori deituzten berai, atentzioa, nik uste konfinamentutik dagoela horre traumatizauta komuneko papiriekin. Ni traumatizauta ez dait, baina komuneko paperan presioa niri iruditzen zait gehiagi dala, horrela behar du. Ez dakit, Egia, ikuste dituzu batzuetan ez dait, 20 rollo holanda, amapiku euro, igual hori beharko luke, ez dakit, baina garesti iruditzen zait. Ez dakit, gero markak eta markak egongo di, badauz marka berdin zait, bi geruza, iru geruza, usaila rosa, ez dakit, hori bai, erakutsi nik etxean erakusten nahi naizela umei da, lehen hartzen zuten da, 6 buelta eskuan, eta gero horrekin. Bat eta erdikin bikin, 3 asko jota nahikoa dala. Hori oin, erakusten nahi naiz, umei ipurde garbitzekoa, egunean ia ataskatu ziaten, ni ez da ditan zegoen papera, toki guztira. Eta zinot ondo garbitxo! Bueno, zukata izan programatean hemen, holako kondu eta zitzen. Baina, egia da, esan duena, pandemia garaian gauzapila falta izan ziena, zentzu askorik ez zeukanak. Esatu zula, baina nik uste dut, batean albiste bat ateratzen da. Telebistan botatzen dute, ero medioetan, ero prentzan, berdin zait. Igo behar da, bihartik aurrera, zerbait ez duguna normalean erosten zer da, Patri? Lixiba. Bai. Lixiba igo behar da, 180. Jendea jungo zan, eta naiz eta inoiz ez erabili lixiba erosiko zuke. Bai, ziur bai. Olakoa gara. Olakoa da, ni behintzat, enez talde hor da sartzen, baina jende asko olako gauzak egite ditu, entzun ez da izer da, oine hau igoko da, eta bihartik aurrea, eta kriston gola. Lengun irakurri nauen olako gauzat, pentsatzen dutela, sorakeri bat, jendiek itxen dauena, holan, dirua irabazteko da, igobidan espresixoz gero, eroste itxu, olako, kontzertutarako eta sarrera, eta gero saldo iteko? Eta gero saldo iteko, askoz begarez. Osa, negozio iteko horteko? Bai, imaginau, ekainan dator Beyoncé Bartzelonara. Eta hor, egon ziren, 1.000 pertsonaz lerro baten, erosteko lerro, virtual baten, ez? Eta jende asko zan, Beyoncé ez zauela, bere bizitzan entzun, baina badakizien ez, oso kontzertu, popularra izango dela ez? Bai. Itxenda bina da, erosi, eta gero saldu. Erosi 1 eurotan, da gero saldu,
Zer da izan esaten, komuneko papelanik erosteko inamaseian da gero gehian saltzeko? Ez dut esaten jendia badauela horta, baina nire petzetan gala oso txarto. Ez dauka zentzurik, azkenean besten, ez da inbizerikin, baina hor zenba jente da nolakoa, ez? Diru aitea bestean beharrak baliatuz. Bai. Gauzak imar bai juzu egin behar dituzolako zuk, ez? Pentsatzen beti horri etekinen bat atara behar zaiola, ero ez dakit, ez? Hori da. Beitu, hemen txaukau platera, patatia bebai, lauki txikixetan egin jot, ze holan askoz be errexau edo askoz be askarrau egosiko da, eta holan askoz be askarrau juengo garagu, etxera hau merixen datzen, eta hau probatzen. Orduan, hemen txaukau porrua eta tipula. Hemen sartuko lehengo, hartu irina, holan, koieratxo bat, ingo mugitxu, eta gero, hemen sartuko patatia, oiasko salda, eta errezetia bebai esaten dau, ospina. Beraz, behitxu, ointxe zangotzot. Ospina. Azio puntu bat emateko. Azio puntu bat emateko, eta gero gozua bebai eman gotzau. Nik honi batata botako nioke, igual errezeta hau, patatakin beharrean, batatakin egin. Bai. Azal horia, pixatolan zapore, ez? Sakona dukan zerbait, gozatze aldera batata ere gaizki ez dago geratuko. Eta azkenean, gero, patatak horre ematen diguna gehien bada, testura emango diguna. Patatak berez, zaporeik ez digu emango, gorputza emango dio, ez? Bai, eta bentxe, ospina. Orduan, bitxartian behitu. Egingo guna da, esne gaina, eta gorringo bat nahasi. Bai, hori da, krema puntu ematen go. Lehen garai batean hori asko ere beltzetan, arratza gorringoak eta olakoak, ziren krematxu usteko, ne gaina edozin kremari ero saltzari botata gero bakizue. Testura erabat aldatu iten da. Eta gero ingo duguna da, ogisa hartu, gurinakin igurtzi, eta gazta hemen da, lapurtu duten gaztia bota gainetik. Eta ez da hobeto jaten badu gazta biogolan erdibana jan gazta holan bakarrik? Ezu pusketa bat. Hartu pusketa bat, hau itxendan bitartean gu geretzen gara hemen, gazta apurtxo bat merixen datzen. Bai, gure lana. Baina gero ez dana ez, errestarako biadago. Bututu da, bai, bueltauko gara, dana prest dagoenean. Azal hori hain ja, zaldi hain ja, eta dana. Txatxo, hau zona dago. Zigor, lagunduko estazo, hau botako estazo? Hemen dakat azal horia eta indogun salda eta dana. Eta hau goratu zala, esne gaina eta arratza gorringo. Hori da. Eta ontxe gatz puntua bebai botako txau. Bai, apurtxo bat. Oso ondo. Hau atzera, ura ez duzu behar gehiago, ez? Ja puntuan badau. Hau bai, baitxu ikusiko zue. Baitxu hemen, zelako krematxu dauen hau. Hau goxo. Eta gero baia, falta jakuna, da hau erretzia. Hau bai, laban bai egin geike. Baina, A ber. Hau gorria arantzain, ez gorria arantza? Ontza. Eta gero gorria bebai. Bai, hori... Epa! Lazai! Da, gazta urtzeko bakarrik, Vale. Eta hemen krema zerbitzatzia besterik, ez? Hori da. Geruza fin bat, ero... Geruza finakin ondo. A ver, nauzi, horrela? Holaxe ondo. Vale. Bat. Guk igual txurixa jango, beltzautziko argazkirako. Bai. Eta ointxe, oliba olio apurtxo batekin. Holaxe. Pi. Hemen, gure Madame Dubarri. Barria esan, ero esan barria. Hementxe bat, eta hementxe bestia. Gure azalore krema Dubarri. Proko! Ema joan. Nik krema nahi dudar bagarriko, da? Oso nadau. Bitu, nuke esango azalore krema bat horrela fin-fina benetan.
Etxo hartu zatitxo batekin. Bai. Ogi zatitxo batekin, eta gaztaiakin. Eta astea horrela, bikain hasten du, Patrizia. Beraz. Eta hola xebe bai, bikain jarraitzuko. Gerarte. Agur.